Niretzat izan da esperientzia oso polita. That was a really good experience for me. Niretzako izan da esperientzia oso polita. J'adore bien ici, c'est bon. Eta egiten genituen jolasak eta horrela. Oso esperientzia polita izan da. Iruditu zait oso polita. Pasaia eta Lezo beti izan dira oso herri mugimendu handiko herriak, migrazio asko jaso dutena eta asko joan gara ara, baina gizartea aldatzen ari da asko azken urteetan zentzu horretan, eta ikusten genuen gure ikasleen artean ere jatorri desberdinetik ikasleak iristen ari zirela, eta momentu batean kezka sortzen zitzaigun ikusita euskararekiko ez nola gerturatu euskara, harremanak nola sendotu. Niri eman dit aukera ikastolako jende asko ezagutzeko, eta gainera eman dit aukera kultura berriak ezagutu eta bitartean lagunak egiteko. Niri gustatu zait gehien bat egiten genitunean ekintzak ikastolatik kanpo eta horrela, ze hasierako egunetan gelditzen ginen edo liburutegian edo beste gela batean, eta geri hasi ginen jaisten adibidez San Juanera eta holako lekuak. Edatzerekin aukera bat ikusi genuen ikasturte honetan saio berezi batzuk egin eta DBH osoan, hau da batetik laura, ongi etorri saio hauek antolatuz, etorri berriak ziren ikasle horiekin eta harremana egitea, iritsi berri zeudenean sare bat eraiki ahal izateko. J'adore bien ici parce qu'on a fait beaucoup des activités. Quelquefois on a joué, quelquefois on a parlé de thèmes et quelquefois on est allé pour visiter des villes. Ezagutu ditut Honduraseko pertsona oso jator batzuk, eta lehen ez nintzen egoten beraiekin, baina orain pasatzen dut denbora gehiago beraiekin eta dira oso jatorrak. Orain jolas garaietan gehienetan egoten naiz beraiekin, eta hemen hasieran egiten genitunean jolasak egoten nintzen Pakistaneko jendeakin zara bai oso jatorra. And I like to go out with them like Donibane and San Pedro, and I met with new friends and I enjoy a lot of with them. Eman dit aukera ezagutzeko jendea beto eta gaina ongi etorritik aparte bereekin harremana gehiago egiteko. Eta inditugu ekintza oso politak, tartean ez jetxi ginen San Juanera eta tur bat ezela ezagutzeko tala, eta pasatu oso ondo. Ia betero saio bat egitea lortu dugu, aberasgarria izan da jatorri desberdinetako ikasleak elkartzeaz gain, adin desberdinetako ikasleak elkartu zaizkigulako, esan dako DBH batetik laura bitarte. Eta balorazio positiboa egiten dugu ikusi dugulako, beraien artean sortu direla harreman batzuk eta hori zen asmoa, beraz, aurrera.